Bueno, eta egiten eta eragiten geldi egoten ez diren batzuk, etorriko zaizkigu jarraian. Egun gutxi barru hasiko dute aurtengo espedizioa, Euskal Herriko 128 gaztek Euskararen lurraldea luze zabaltzea arkatuko dute oinez, Euskal geografia, kultura eta historia lagun artean ezagutuz Euskara bidelagun. Aurtengo 3. saria, Euskara Abentura ekimenarentzat. Igo daitezela ordezkariak oltzara eta hasiko naiz. Irati Labaien, Ane Pedruzo, Izaro Arruti, Irune de la Maza, Ane de la Presa, Iker Goñi, Josu Lope de Aretxaga, Iñaki Goikotxea eta Igone Mariez Urrena. Ze talde polita, Bueno, zer da zuentzat, sari hau eskoen artean izatea? Bueno, lehen da bizen ikusat ilusioa, ez? Bai. Ilusioa eta eskertza, baita ere. Nik uste badala nolabiteko rekonozimendu bat, proiektu bati, lan voluntario bati, eta, bueno, hasiera batean erokeri bat, guretzat erokeri bat zan proiektu hau, eta, bueno, azkenean bideratu dugu, eta baita ere, guretzat erreferente izan dian askok sari hau jaso dute, ez? Orduan gu, zerrenda hortan egotea, guretzat plazera handi bat. Bai, bueno, hasiko zarete ja, espedizioarekin, ez? Dena prest daukazue? Bai, bueno, a ber, lehenik eta behin, aipatu dituzue hemen izen batzuk, baina, bueno, garrantzitsua da guretzat ere esatea hemen falta direla, berez, Irati eta biok elkartekidea gara, elkarte bat gara, baina baditugu beste 6 lagun gaur gurekin ezin dutenak egon, berez, euren ogibideak ere badituzte guk bezala, eta, bueno, eurei ere pixkat aitortza hori eman nahi genieke, direla Josu Lope de Aretxaga, Iñaki Goikoetxea, Areta Lorea, Ane Pedruzo, Imanol Zabaleta eta Beñat Garaio. Bai, hori nahi nuen azpimarratu, Bai, noski. ze euragabe hau esan posible izango, bai. Bai. Eta esaten duzu, zelan dara maguna urtengo espedizioa, bai. Jakingo duzue, baina guretzat hilabete gogorrena, hau da, ekaina. Osea, justo astebete lehenago, hasi bat garenean, eta justo egun bat gutxiago daukagu gaur lan egiteko. Kauen. Baina eskertzen da, benetan. Eta zintzoak izateko, lehenengo edizioan bai elkartekideak egon ginen buru belarri murgilduta, gaur zorionez ez, profesionalizatu dugulako, eta goraino daudenak orain beste batzu dira, justo gurekin igo direnak, eta eurei ere eskerrak eman behar dizkiegu, eurak gabe esan posible izango, bai, orduan, esan nahi ditut, bai, gure koordinatzaileak, Irune de la Maza, Ane de la Presa, eta, bueno, orain azken hilabeteetan gurekin ere dauden Izaro Arruti eta Igone Mariez Urrena. Bai, mesedez, txalo bero bat. Txalo, noski. Bai, guretzat gaur hau aitortza bada, baina, karo, ez gara, hemen ona igo garenak ez gara bakarrik. Asko gara Euskara Abentura sortu dugunak, ez? Hemen ere beste aurpegi batzuk ere ikusten ditut, lehenengo hilaran batzuk, han atzean beste batzuk, eta Iratik esan duen bezala, berez, hau zorakeri bat izan zen, esan genuen, bueno, hau sortu dezagun, ez? Eta zorionez Euskal Herrian olako ekimen bat egin nahi duzunean, jendea hurbiltzen zaizu eta laguntzen dizu, bai. Orduan, eskertu behar dugu ere Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, gugan sinisteagatik, kontseiluari ere babesa eman zigulako jakin gabe zer ginen ere. Orduan, barkatu pizka luzatzea, baina gaur da eskerrak emoteko momentua, bai. Aprobetxatu, bai. Beste barik, zelan daramagun espedizioa, galdetu beharko diegu.
galdetu beharko diogu gure langilei, ze guk zorionez profesionalizatuta daukagu orain. Baina dena prest daukazuek, gutxienez, bueno, orain falta dira gauza batzuk, ez? Gauza garrantzitsuenak badaude, baditugu frontoiak lo egiteko, baditugu gazteak zorionez, badaukagu asegurua, badauzkagu ibilgailuak ere bai kontratatuta, katerina, garrantzitsuena badaukagu, orain falta dira fleko batzuk. Bale, bueno, fleko horiek ja, badituzue orduan, egun batzuk, ez? Hori fleko horiek. Gutxi, ez? Zenbat noiz hasiko da? Horrengo ostiralean hasiko da. Bale. Bueno, eta ja Euskal Abentura, zer ematen die gaztei, konkretuki Euskal Abenturak? Hitz hartuko dut, ez? Bai, nik uste dut orain tokatzen zaizula zuri. Bueno, gazte gehienentzat bada lehen aldiz agian etxetik kanpora hainbeste denbora pasatzen duten hilabete bat, ez? Eta hilabete hortan esperientzia bitartez nolabaiteko klik bat egiten dute, ez? Alde batetik, euskeraz bizi daitezkela, ez? Sentitzen dutelako, bai, batzuk igual zonalde oso euskaldunetako gazteak dira, baina denak ez daukate sorte bera, ez? Bai. Eta hortaz aparte baita ere saiatzen gara, espedizioan zehar, guretzat balore positiboak diren jarduerak egiten, bai, ez dakit, ingurumenaren zaintza, edo genero berdintasuna, edo migranteekin ere egin izan ditugu ekintzak, eta, beste hainbat 11 sorpresa, ez? Eta, helburua da azkenean baita ere beraien artean sare bat sortzea, ez? Ze, ikusten dugu amaitzen dutenean ere, ikasketak jarraitzen dituzten ere, sarean jarraitzen dutela, eta, epe luze bat begira, izugarria izango zen jende honek beste, zakite, Euskal Abentura, edo beste hainbat proiektu martxan jartzea, ez? Saretuta daudelako, hori ere bada. Hori importantea da, ez da bakarrik hilabete bat, baizik eta jarraitzen du, ez? Gelditzen dena oso polita da, eta oso potentea dela irutzegu. Bai. Bueno, ja aipatu duzu zenolako sarea, baina plataforma bat dago horretarako, edo haien artean egiten dute, edo zenolako sarea dago haientzat. Gero, abentura bukatuta eta ondoren. Bai, abentura bukatutakoan, uztaila osoan zehar egiten da espedizioa, ikusten dugu, abuztuan, Euskal Herriko je guztiak ere ezagutzeko aukera daukatela. Bai. Baina ez da hori bakarrik. Gero ere egin izan ditugu topaketa ofizialak Euskal Selekzioarekin batera, edo korrikarekin batera, edo, urrengo edizioa aurkeztuko dugunean. Hor, egiten ditugu guk topaketa ofizial batzuk, baina jakina, gero eurek ere badaukate euren sare informala, eta gure garaipen handiena da, ikusten dugunean, sare informal horietan gero euren jarrera eta euren bizi hori euskeraz egiten dutela. Hori da, benetan, guretzat garaipen handiena. Eta ez hori bakarrik, bai, hau da euskararekiko euskarari babesa emateko edo bultzatzeko ekimen bat, bai, baina ez dugu bakarrik horrela ikusten. Ikusten dugu ere herri edo nazio proiektu bat. Zergatik, gutako batzuk rutak etzalean egon ginen, Miguel de la Cuadra Salcedorekin batera, proiektu hori oso ondo ezagutu izan genuen, eta hortik pixkat inspiratuta sortu genuen Euskal Abentura. Orduan ikusten duguna, eta ikusi izan dugu esparru horietan, eta hemen oraindik goiz da hori ikusteko, baina iratik ondo esaten duen bezala, hor sare bat sortuko da, eta ez da edonolako sarea. Bai, da sare bat, 7 probintzietakoa, euskaldunak direla eta inkietude bat daukatenak. Ze gogoratu behar dugu, Euskal Abenturan parte hartzeko berez ez dela dirurik behar, ez da ordaindu behar, gaur egun. Egin behar dana da proiektu bat aurkeztu, eta bidaia beka bat irabazi. Orduan horrek zer esan nahi du? Gurekin hilabetez izaten ditugun gazte horiek daukatela ja ADN berezi bat, daukate inketudea. Eta urte batzuk barru, eta ez dut uste konfundituko naizenik, ikusiko dugu sare hori euren artean, harremanetan gauzak egiten. Eta gauzak euskeraz egiten, bakoitzak bere alorrean. Orduan, ez da bakarrik euskera bada, euskera nazio
edo herrigintzarako tresna garrantzitsuenetako bat, baina hemen euskaraz gain badaukagu, edo uste dugu badaukagula beste altxor bat urte batzu barru ikusiko duguna. Orduan, ez dakit, luzatzen naiz berriro ere, barkatu, gaur da gure momentua. Eta ez, hori, eskerrik asko benetan bai Euskarari elkarteari, aitortza honengatik, guretzat ez dakizu zer garrantzitsua da, ze guk hau ez da gure ogibidea eta sartu ditugu 1.000.000 ordu, 1.000.000 eztabaida, eta guretzat benetan eskerrik asko guztiei aitortza honengatik. Ba, eskerrik asko zuei, eta oso ondo atera da ia, dena, eta disfrutatu, batez euskaraz. Zuen, utzian gain.